txapelketan, Opa. Bateko eta besteko parte hartzaileak, danborrak ere bai, tarteka jotzen dute, tarteka ez, eta bez joka. Zara Pagola, Maria Fernanda, hainbat jende, bateko eta besteko euskal etxetakoak, parte hartzen, arropizekoak ere bai. Bateko eta besteko musikak ere, instrumentuak ere. Kaixo. Beraz, hau da, Bahia Blankako Euskal Aste Nazionaleko, 2019ko Euskal Aste Nazionaleko, Karrikako eta hemengo kale jira edo, eta hemendik badoaz antzokira, eta antzoki horretan emanaldi bat izango da, eta hor 24 euskal dantzatalde, Argentina osotik eta Uruguaitik etorriak hartuko dute parte.